Euskara ardatz eta ikasle eleaniztunak helburu dituen ikastetxearen hizkuntza proiektua da. Lehenengo aztergai hau da hizkuntza proiektu hori egin nahi duen eskolaren ezaugarriak, betekizunak eta erronkak zeintzu dian aztertzea. Badakigu Leire Díaz de Gereño eta Inez Gatziaren lankidekin lanean aritu dela lan hau prestatzen. Gai honen inguruko galdera sorta bat luzatu genien eta galdera horiei erantzun nahian prestatu dute aurkezpena. Aurkezpenaren ondoren beste galdera zehatzago batzuk eta luzatuko dizkiegu eta tartetxo bat ere egongo da gai honen inguruan norbaitek galderaren bat egin nahiko balu bereien ganaino iristeko. Esan bezala, Inez eta Leire Itziarri Diazabalekin eta Ibon Manterolarekin lanean diardute hizkuntza eta elebitasuna ikertzen. Hizkuntzaren jabekuntza eta erabilera da batez ere beraien lantaldearen aztergai, eta euskarazko, naiz gaztelaniazko, ahozko eta idatzizko ekoizpenak aztertzen dituzte. Haur eta helduenak. Ikas prozesuaren garapen eta erabilera une eta testu inguru desberdinetan bilduta. Besterik gabenik beraiei pasatuko nieke hitzak. Bueno, egunon. Entzuten da, ez da? Vale, egunon. Bueno, Josunek egin du sarrera, baina bueno, ez ditu egin galderak. Apur bat, bueno, berak bidali zizkigunak, orduan, bueno, nik hemen lehenengoko diapositiba honetan bildu ditut. Zerbait, zerbait zen nahi duzun honetaz edo? Bueno, gehien bat, galderak guztiak hor daude, baina lau talde handitan banatuko genituzke. Alde batetik, ikasle elebidunak eta eleaniztunak helburu dituen ikastetxe horrek zein erronka dituen. Markatu, ni beste papel bat. Bai. Bueno. Zein dan eskolaren eragina, ikasle elebidun eta eleaniztunak helburu dituen ibilbidea zein izan dan, zeintzu dian hezkuntza erantzun egoki emateko gakoak, eta zeintzu dian eskola honen aukera eta mugak. Bai, bai, ardura eta betekizuna. Bueno, ez kontua da, bueno, Josunek hartu zuela galdera, ardura, ba, zuek botatako galderak eta biltzeko, ez da? Eta pasa zizkigun guri galdera horiek, eta, bueno, baziren galdera batzuk orokorragoak eta zabalagoa zirenak, eta beste batzuk zehatzagoak. Orduan, egin duguna da, hemen bildu lehenengo zabalenak edo, eta, bueno, ba, gero izango duzue aukera, ba, galdera zehatzagoak ere egiteko jakina. Edo honekin lotutakoak, ba, galdera gehiago egiteko, ero gehiago sakontzeko. Gure proposamena izan da, ba, galderak banan-banan erantzuten joan beharrean, ba, bildu pixka bat denak, ze, bueno, uste dugu denen artean ere badagoela nolabaiteko lotura, eta badira gauza batzuk errepikatu egiten direnak galdera guztietan, orduan, bildu egin dugu eta galdera hauetatik abiatuta, ba, bueno, saiatu gara erantzunak gure ikuspegitik ematen. Kontuan hartuta, beti ere gure lan arloa dela hizkuntza, hizkuntzaren garapena eta hizkuntza elebitasuna, ezta? Orduan, bueno, ikusmira horretatik, ba, saiatu gara pixka bat kezka hauei ero erantzun bat ematen. Dira kezkak, ba, ez direna berriak, ez da, azken batean bitidanik daude hor eta beti agertzen zaizkigun kezka dira, hor jarraitzen dute egoten batzuk, antzinakoak izan arren, eta bueno, ba, ea zer egiten dugun dugunarekin. Bueno, lehendabiziko galderan
Planteatzen dena da, ba, bueno, zein den, ba, eskolaren ardura eta betekizuna, eta zein den eskolaren eta eragileen artean dagoen harremana, ero zein izan behar den bakoitzaren zeregina, ez da. Eta, bueno, garbi dago, ba, eskola ez dagoela bera bakarrik, gure gizartea euskaldundu nahi badugu, eskolak ezin du dena egin, baina bai badu zeregin oso oso garrantzitsua. Hizkuntzaren indarberritzea eskolatik eta kanpoko eragiletatik etorriko da. Baina gaur egun dakigunaren arabera eta ezagutu duguna kontuan hartuta, ba, eskola izan da eragina handiena izan duen faktorea. Eskolak zeregin badu eta kanpoko eragilek beste bat. Ez da berdina, eskolak ardura badu eta ardura hori batzuetan bat etorriko da kanpoko eragileen ardurekin, baina beste batzuetan ez. Eskolaren zeregina funtzean euskalduntzea bada, baina funtzean da hezkuntza bat ematea, kalitatezko hezkuntza ematea. Eta gure kasuan nahi duguna da euskal hezkuntza eredu on bat eskaintzea. Zertarako, ba, egiteko, sortzeko pertsonak, ondo formatutako pertsonak eta gainera eleanitzak diren pertsonak. Hori da funtzean eskolaren helburua gure ikuspegitik, ero izan beharko lukena, eta uste dut denok konpartitzen duguna. Eta zeregin hori bada eskolarena, gero beste eragile batzuek izango dituzte, beste zeregin batzuk, beste lan batzuk, kanpotik, laguntzeko eta bitartekoak emateko, gero euskalduntze hori bultzatzeko, sustatzeko eta aukerak emateko euskara erabiltzeko, ezta? Hori hasteko. Berezitasun bat badu gure hizkuntza sistemak, helburu badu, baina helburu hori ez da edozein eskolatan gertatzen den modukoa, ero bueno, oso gure eskola berezia da. Beste eskola batzuk ez bezalakoa, eta orduan helburu hori berezia da ere. Segure eskolaren berezitasuna da guk hizkuntza gutxitu batekin egiten dugula lan. Eta gure eskolak hizkuntza gutxitu bat hartzen duela kontuan. Oso ezberdina da, mendik kanpo, ero komunitate, demagun elde bakar batean eskain daiteken eredu elebidun bat, edo hemen eskaini behar duguna. Ze hemen badugu beste betekizun bat ere, eta da hizkuntza gutxitua, eta hori sustatu beharra. Orduan horrek eskatzen du ahalegin berezia, eta horrek egiten du gure hizkuntza sistema are eta konplexuagoa beste edozein hizkuntza sistema baino. Eta horrek eskatzen ditu ahalegin handiagoak, ikerketa gehiago egiteak, inplikazio handiak alde guztietatik, irakasle, guraso, alde guztietatik, eta hori oso eredu konplexua zaila da, eta bueno, orain arte ibilbide bat egin du, ibilbide hori eredugarria da leku askotan, baina gaur egun ba, erronka berrien aurrean ere bagaude, ez? Baina badira ba, lorpenak, azpimarratu nahi genituzkenak, ze hori da apur bat galderetan agertzen den kezka bat, ez da zeintzuk izan diren lorpena, zeintzuk aulesiak, zeintzuk diren erronkak. Eta, ba, bueno, lorpenak badira urte hauetan, asko ikasi dugu, asko egin dugu, eta lehen esan duen bezala, eredugarri ere bihurtu gara askorentzat, ez da? Eta hori, ba, lorpen bada. Badago, lorpen bat, nahiko berezia, eta da, garai batean ereduak jarri zirenean, ez da, A, B, D ereduak jarri ziren, ba, bata ia dana gaztelaniaz, besteak erdia eta erdi, eta beste bat euskaraz, ez da, eskin izana. Eta hor, bilakaera bat egon da, lehen gure aurretik arantzak aipatu duena, ez da. Eta da, gaur egun, D eredua dugu nagusi. Eta gehienak, matrikulazio kopuru gehiena D ereduan egiten da. Hori lorpen bada. Hori lorpen bada. Egia da, D ereduan gaur egun ez direla matrikulatzen soilik etxetik euskalduna direnak.
Baina hori ez da txarra, gure ustez. Baina egon da bilakaera bat, eta batzuetan ez gara konturatzen ze bilakaera garrantzitsua egondan prozesu honetan. Garai batean D-eredua genuen, mantentze programa moduen pentsatu zena, hau da, etxetik euskaldunak zirenentzat eskaintzen zena. Baina hori orokortu egin zaigu, eta dagoeneko bihurtu zaigu inmertzio programa. Horrek esan nahi du, gaur egun edozein ikasle matrikulatzen dela D-ereduan eta ume-umetatik az daitekela euskaraz ikasten inmertzio osoan. Edozein dela bere etxeko hizkuntza. Eta hori aldaketa importantea da. Eta horrek aldaketa batzuk eragiten ditu. Aldaketa batzuk eragiten ditu, baina ez dio zertan egin kalte euskalduntzearen ero euskarari ero euskaren sustapenari, ez da? Zegero ikusten ditugu inkesta soziolinguistikoen emaitzetan ere, ba azken batean, ba euskara dakitenen kopurua bikoiztu egin dela ia 20 urtetan. Orduan, berez ez dugu zertan pentsatu hau txarra denik. Eta hori ba lorpen azpimarratzeko moduko lorpena dela. Claro, lorpen hori ez da berez etorri, ero jenteak erabakitzen baldin badu, ero gurasoek erabakitzen baldin badute, euren seme-alabak D-ereduan matrikulatzea zerbait egaiti da. Ez? Eta, bueno, ba, horrere da, alegin bat egin delako. Alegin handi egin delako, bere garaian, suposatu zuelako berrikuntza pedagogiko ikaragarria. Eredu elebidun bat prestatzea, horrelako eredu elebidun bat antolatzea. Izan zen erronka handia, berrikuntza pedagogiko handia suposatu zuen, etorri izan berrikuntza pedagogiko handia, irakasleen prestakuntzan alegin handia egin zen, materialak sortzen handia egin zen, eta bazegoen beste gauza bat oso importantea. Eskola barruko eragileen implikazioa. Irakasleen implikazioa, irakasleen ilusioa, gurasoen implikazioa jakina, ez da? Baina izan dira faktoreak danak oso garrantzitsuak de ereduaren arrakastarako, prestigio eman diotenak, eta horrek egin du pizka bat eredu hori erakargarri etxetik euskaldunak eziren entzat ere. Bueno, beste kezka bat honekin lotuta egoten dana neurri batean da, ikasle horiek D-ereduan ikasten duten ikasle horiek etxetik euskaldunak ez direnek nolako euskara maila lortzen duten. Hori izaten da kezka tipiko bat, ezta? Bai, gurasoek izaten dutena ikasleak matrikulatzeko umeak matrikulatzeko orduan eta baita, ba bueno, kanpotik eta kanpoko eragileen batek eta izaten duten ero planteatzen duten galdera sarritan. Eta hor guk hainbat ikerketa egin dugu eta ikusi duguna izan da. Ume hoiek edozein dela euren familiako hizkuntza D-ereduan ikasten dutenean, umetatik ikasten direnean, euskara ikasten, ero euskal eredu D-ereduan, ero euskaraz, euskal inmertzioan ikasten ari direnean, emaitza antzekoak lortzen dituztela. Eta emaitzak ez direla hain ezberdinak familiako hizkuntza euskara dutenen eta besteen artean. Nahiko antzekoa dira. Eta, bueno, hau egin dugu, euskara lehenengo hizkuntza dutenekin, gaztelania lehenengo hizkuntza dutenekin, eta baita familiako hizkuntza, ba, bueno, arabiera, ero bulgaroa, portugaldarra dutenekin. Orduan, gure ikerketetan bentsat hori da ikusi duguna. Ez daukagu beraz, arrazoirik pentsatzeko, hoiek eskuratzen dituzten gaitasunak txarragoa direnik. Iztunak, eraskotako iztuna gaude eta euskaldunen artean ere ba, mundu guztiak ez du berdin hitz egiten eta euskaldun guztiek ez dute hain ondo hitz egiten, denetati dago, ez da? Baina, bueno, eskolaren zeregin bat izan daiteke hori, hizkuntza hobeto erabiltzen irakastea, erakustea. Badaude, haulezia batzuk ere,
honetan guztian urte hauetan, eta behar bada egin den lanaren ondorioz, ezta? Eta, bueno, bata da, nolabait sentsazioa dugula batzuetan, ba, euskara hartaz duen sistema eleanitz hori egina dagoela. Egina dagoela, hor dago, egina dago, eta berez ibiliko dela, bakarrik ibiliko dela orain. Hemendik aurrean, ea nahiko errotuta dago, nahiko oinarri sendoa du, eta bakarrik joango dela. Ez? Eta, bueno, ba, hori pentsatzea arriskutsua da. Arriskutsua da, ze azken batean, lehen esan dudana, hizkuntza gutxitua da geurea, eta hizkuntza gutxitua izanik, zailtasunak eta erronkak ikaragarria dira. Eta gure gizartea aldatzen doa. Eta aldatzen den neurrian, erronka horiek ere berriak dira. Eta orduan, gauzak birpentsatu egin behar dira. Birpentsatu eta gauzak ikertu egin behar dira, eta gehiago jakin beharra du gauzei ekin alizateko. Orduan, ba, hori da apur bat gaur egun dugun aulesia eta zailtasuna, erronka berriei ba, aurre egin behar dugula, eta hori, baina beti pentsatu behar dugula eta ikusmiratik ez duguna galdu behar da gurea hori, hizkuntza gutxitua dela eta euskal hizkuntza bat eskaini nahi dugula. Erronkak, ba, lehen aziren aipatutakoak, ez da? Ba, hizkuntza gutxitu, gure hizkuntza gutxituan oinarritutako pertsona eleanitzak prestatzea. Nahi dituguna da, pertsona eleanitzak prestatzea, baina gainera ondo prestatutakoak. Zer gertatzen da? Ba, hizkuntza eskakizun bat dagoenean, ba, horrek eragiten diola hizkuntzari bere osotasunean. Ba, hasieran A, B, D ereduak jarri zirenean bezala, ez da? Horrek eragiten du danetan, eskolaren antolakuntzan, materien antolakuntzan, kurrikulunean danetan eragiten du. Eta gaur egun, ba, erronka handiena izango da hori birpentsatu beharra dugula, ba, ekin alizateko egoera berriari. Gure egoera berrian ez dugu bakarrik hizkuntza oro gaztelania eta euskara. Beste hizkuntza batzuk ere etorri dira guregana eta orduan hor dugun panorama edo nolabait esateko, ba, ezberdina da. Gauzak aldatzen ari dira eta eskolak, ba, aldatu egin behar ditu gauzak, ba, erantzun egokiak bilatu ahal izateko. Eta hori da oso erronka handia eta oso zaila ere. Eta garatu egin behar ditugu, ba, tresna egokiak, prozesu horri laguntzeko, baina aldi berean, tresna batzuk egokia direnak eta ahalbidetzen digutenak egiten dena gero behar bezala neurtzea. Eta jarraipena egitea. Hori importantea da. Bueno, beste hau, uste dute aurreko taularekin, erantzun da dagoela, zebeste kezka bat zen, bazen bateraino ikasten duten, ero zebeste hizkuntzetan, etxeko hizkuntzan, hizkuntza ez diren baten ikasten duten. Eta, bueno, balen ikusi dugu taula horretan, eta bueno, denek ikusten dute, eta maila, ba, egokia jasotzen dutela ikusi dugu. Ez dakit, ez dut saltu egin dudala diapositiba batekin atxera aurrera nabil hemen. Ai, ezken nabil atxera joaten nabil, gura barik, bale. Bai, bueno. Gurea, esan dut lehen, hizkuntzaren zera dela, hizkuntzaren arloa. Eta orduan, gu begiratu diogu batez ere, ba, hizkuntzaren ikuspegitik ero egin dezakegun ekarpenari. Eta, bueno, gure printzipioa da, hizkuntza dala ekintza. Eta pertsona eleanitzak ez direla lortuko bakarrik hizkuntza irakatsita. Ze, hizkuntza ekintza baldin bada, hizkuntzak nolabait impregnatzen du
gure bizitza sozial guztia, gure bizitzaren arlo guztiak, ezta? Da komunikazioa, baina modu zabalenean ulertuta, ez bakarrik komunikazioa teknologiekin lotuta, ez teknologiak erabiltzen edo erabiliko ditugun arren, guk erabiliko dugu hizkuntza komunikatzeko. Eta hori da oso oso importantea eta horrek eragina du ba hainbat arlotan, ezta? Hori oso lotuta dago eskolak eskaintzen dituen beste materia guztiekin ere lotuta dago, antolamentuan ikasgaiak ze talde ematen diren, ze hizkuntzatan eginkizunak nola banatuko diren, eskola materialak sortzeko orduan nolako materialak behar diren hizkuntza hori lantzeko, ze material dugu hizkuntza lantzeko eta ze metodologia proposatzen diren hizkuntza lantzeko material horietan, ebaluazio sistema nolakoa da, nolakoa izan behar da eskolen harremana hizkuntzekin eta eskolako hizkuntza ez duten gurasoekin eta beste gurasoekin ere, jakina, hori guztia lotuta dago hizkuntzarekin. Eta hizkuntza, hori planteatzen dugunean, hizkuntza eta eredu bat, euskarazko eredu bat, eta bar, euskara ero inglesa ero beste hizkuntza ere ez da bakarrik ikasten ikasgai horretan. Erabileran ikasten da. Hizkuntza ez da, esaten dugu, literatur testuetan, gramatiketan, bakarrik eta hiztegi baten gordetzen den zerbait. Ez da testu liburu baten bidez bakarrik ikasten den zerbait. Osea, testu liburuak lagungarriak izan daitezke, gramatikak, hiztegia, lagungarriak izango dira. Baina hizkuntza, ekintza den horrean, ekinean ikasten dugu. Bizitzan edozer egiteko behar dugu hizkuntza. Hizkuntza ez da bakarrik hitz egiteko tresna, ero komunikatzeko tresna, da elkar eragiteko tresna. Elkar eragiten dugu hizkuntzaren bidez, elkar eragina eta gainera elkar eraginaren bidez gauzak eraldatu egin ditzakegu. Orduan, tresna bat baino gehiago dago da hizkuntza. Ekintzaren neurrian bizitzaren eta eskolaren arlo guztietan eragiten du, guztietan. Nola bihur dezakegu hizkuntza hori ikasgai? Nola eraman dezakegu hizkuntza eskolara? Ze da gure bizitzaren gurekin batera doa edozein lekutara hizkuntza, ez da? Gure aukera da hizkuntza bat beste bat erabiltzea, baina gurekin doan zerbait da. Baina horretaz aparte landu ere, landu egin dezakegu. Ze baliabide ditugu hizkuntza lantzeko? Nola eraman dezakegu hizkuntzaren lanketa eskolara? Da, bueno, baditugu bitarteko asko. Guk komunikatzen garenean eskolatik kanpo erabiltzen ditugu komunikatzeko modu asko. Erabiltzen ditugu teknologiak, erabiltzen ditugu irudiak, ikusentzunezkoak, erabiltzen ditugu ahozko testuak, idatzizko testuak, era askotako komunikazio moduak. Erabiltzen ditugu abestiak, komunikazio modu batzuk dira ondo pasatzeko eta entretenitzeko, eta beste batzu dira formalagoak eta beste batzu dira bapatekoagoak, baina denetatik erabiltzen dugu, denetatik. Eta erabilera horiek gizartean hain ohikoa diren erabilera horiek eraman ditzakegu eskolara. Eta eskolan ere atzertatu eta horren gainean lan egin. Horrekin, emango diegu ikaslei bitarteko gehiago gelatik ateratzen direnean, inguru askotarikoetan hobeto moldatzeko. Eta, claro, ereduia transformatzen ari dira gainera. Ez dago, eta batzuetan eskolan ere gertatzen zaigut, lantzen dugula lau eredu eta lau eredu horiekin geratzen garela urtetan eta urtetan eta urtetan. Baina hizkuntza etengabe, ero komunikatzeko erak etengabe aldatzen ari dira. Eta orduan, guk egin behar duguna da, beti eguneratze prozesu hori eta kontuan eskolara ekarri, komunikatzeko modu berriak eta horiek eskolan presentzia bat izan dezaten alegindu, ezta? Eta hori beti ez da lortzen testu liburuen bidez, ero gramatiken bidez. Gramatik ez dute erakusten nola moldatu behar den
ikasle bat egoera komunikatibo jakin baten eskolan ero eskolatik kanpo. Hori ez du gramatika batek irakasten. Hartarako behar dugu material berriak, tresna berriak, egiteko modu berriak behar ditugu. Gure proposamena da, batez du generoetan, oinarrituta lan egitea. Ba, gure komunikazio unitate nagusia ero, testu bada, hitz egiten dugunean, testu generoak aukeratzen ditugu komunikatzeko gure artean, eta testu generoetan islatzen dira komunikatzeko era gehienak, ezberdinak. Beste gauza bada, zeintzu diren egokiak eskolan lantzeko, hor aukerak eta bat egin behar da, nahita nahi ez, ez da? Ezin da, dena eskolara eraman, baina bai, aukerak eta bat egin eta pertinenteena eramateko eta umentzat esanguratsua dena eramateko. Konplexutasun hori, hizkuntzaren konplexutasuna, hizkuntza lantzeko konplexutasuna, hizkuntza eskolan txertatzea konplexutasuna du. Horretarako, ba, pentsatu behar ditugu, zeintzu diren tresna egokiak, den esan duan bezala, baina tresna horiek izan behar dira egokiak egiten duguna ondo diseinatzeko, ondo objetibizatzeko, sistematizatzeko eta ebaluatu ahal izateko. Gertatzen da, batzuetan, lehen aipatu dut, matestu generoak, komunikazioa, eta ba, seguruenik esango duzu ero, batez ere hizkuntza irakasleok zaretenok eta gu bezala esango duzu ego, no, ba, komunikazioa lantzen dugu, ez da, guk ikasgai hori ero hizkuntza lantzen dugunean komunikazioa lantzen dugu, baina zarretan gertatzen da eta susmo ere badugu egin ditugun lan batzuengatik komunikazio hitza ere pixka bat zentzugabetua agertzen zaigula, ez da? Berez, benetako zentzua galdu egiten duela. Orduan, komunikazioa erabiltzen den hitza da, baina gero barruan dagoena pixka bat batestu generoetatik eta hortik pixka bat urruti geratzen dela. Eta nik uste dut hori apur bat bideratzeko alegina egin beharko genukela eskolatik. Badugu hartarako tresna bat lagungarria duguna eta da sekuentzia didaktikoena. Hau da beste termino bat komunikazioen termino bezala, agotan izaten duguna sarritan, baina bere zentzua galduta duena. Ero ez dakit inoiz hartu duen benetako zentzua, baina kontua da batzuetan ba, ikusi dugu, ba, sekuentzia didaktiko hitza aipatu egiten dela leku askotan, komunikazio hitza bezala aipatzen dela leku askotan, baina gero egiteko moduek ez dutela benetan lantzen komunikazio bere sakontasunean, bere zentzu zabal horretan, eta sekuentzia didaktikoak ez direla sekuentzia didaktikoak, baizik eta betiko unitate didaktiko klasikoak, ero lezio klasikoak, ez da? Orduan, ba, hor bai egin behar dela ba, gure ikuspegitik alegin berezia, batez ere ba, gure ikuspegitik behintzat hori izan daitekelako lagungarria hizkuntza lantzeko, baina gainera ez bakarrik hizkuntza lantzeko, baizik eta hizkuntzaren lanketan beste ikasgaiekin eta harremanetan jartzeko bide bat delako. Eta aukera ematen duelako gauza asko egiteko sekuentzia didaktiko batek. Bueno, horrezkeman, ikusten duzu zein den bere funtsezko, bere oinarrizko egitura. Eta bueno, ikusten duzu sekuentzia didaktikoa dago txertatuta proiektu batean. Ezta, hemen ohikoena izaten da ba, proiektuetan lan egitea. Orduan, sekuentzia didaktikoa txerta daiteke inolako arazorik gabe proiektu batean. Eta proiektu horri gainera esanahikortasuna eman. Sekuentzia didaktiko bat prestatzen denean, lantzen duguna da proiektu hori non gauzatzen den, zein den helburua eta girotu egiten dugu, eginkizuna esan nahikortasun bat ematen diogu, eta gero egiten duguna da testu generoen lanketa proposatu. Ora, komunikazio unitateen
lanketa proposatu. Aukeratutako hainbat testu genero, hainbat komunikazio modu pertinenteak edo konplexutasunaren arabera aukeratutakoak edo ikasleentzat pertinente ikusten diren horiek aukeratu ondoren, egiten dena da lehenengo ekoizpen bat eginarazi umei, tailer batzuk landu dituzten zailtasunekin, lehenengo ekoizpen horretan izaten dituzten zailtasunak, edo izan dituzten zailtasunak eta oztopoak identifikatu, tailer batzuk egin horiek gainditzeko eta amaieran beste ekoizpen bat eginarazi. Eta orduan, hemen, neurtzen dana da hasierako ekoizpena eta amaierako ekoizpena. Orduan, ebaluazioa objektiboagoa da. Ebaluatzeko ez gara zerotik hasten. Hasten gara badakigu zein den umearen edo ikaslearen abia puntua eta badakigu noraino iritsi den. Horrek erraztu egiten du bere ebaluazioa. Badu abantaila bat eta da egokitu egin daitekeela. Ikasleen arabera egokitu egin daiteke. Ikasle guztiek ez dituzte behar eta premia berdinak. Honek ematen du aukera pizka bat egokitzapen hori egiteko. Honek eskatzen du trebetasun bat. Eta eskatzen duena da jakitea hau nola egin, lana da, lan lan desente du, ba, bueno, honetan saiatu diren irakasleak saiatu zareten hau badakizue, honek lana ematen du. Lana ematen du eta gainera ezagutu egin behar dira pixka bat honen atzean dauden kontzeptuak, dauden ideiak eta dagoen funtzionamentua sekuentziatiko egokiak egiteko. Badituzte abantaila batzuk, sekuentzia hauekin, landu daitezke gauza asko, eta landu daitezke gauza asko lehen galdera horietan, lau galdera horietan, ba, planteatzen ziren gauzei erantzuna emateko baliagarria izan daiteke, ez da? Ze, sekuentzia didaktiko bat beti izango du marko moduan proiektu bat. Gelako proiektua oinarrizkoa, ba, ikastetxe bakoitzak, maila bakoitzerako, edo ezartzen duena, pentsatzen duena. Eta hau txertatuko da proiektu horretan, sekuentzia didatiko hau. Baina gainera, aukera ematen du askotariko testu generoak lantzeko. Testuak ez dira bakarrik testu idatziak. Ahozkoa ere testu bada. Testuei buruz hitz egiten dugunean, testuak ahozkoak ero idatzia dira. Luzeak ero laburra dira. Ez dira bakarrik testu lerro batzuk paper batean idatzitako lerro multzo bat. Ez, izan daiteke lerro bakarra. Ere, izan daiteke, bi hitz. Osea, testuak laburrak, luzeak, ahozkoak, idatziak, jolasteko, lan egiteko, egoera formaletan aritzeko, egoera ez formaletan aritzeko, denetariko testuak ditugu gure gizartean, denetarikoak. Eta behar baino gutxiago guztiesen ditugu, hor ditugunak. Eta orduan, sekuentziak aukera ematen digu testu horiek identifikatu eta testu horien gaineko lanketa egiteko. Gainera, ematen digu beste aukera bat, eta da, hizkuntzei buruzko gogoeta egiteko. Sekuentzia bat prestatzen dugunean, eta bueno, gogoeta hau egin daiteke eskolan bestela ere. Sekuentzia didaktiko bat egin gabe, baina sekuentzia didaktikoetan hizkuntza lantzen dugunez, izan daiteke oso egokia, ba, beste hizkuntzi buruzko gogoeta egiteko. Ikasleek, gelako ikasleek, ea denek hizkuntza bera duten etxean, ala ez, zezberdintasun dauden hizkuntzen artean, zer partekatzen duten hizkuntza horiek, zerez. Hori ikaste dezakegu denok elkarren gandik. Gogoetak egiteko hizkuntzei buruz, zeintzuk diren jarrerak, pertsepzioak, nola ikusten duten beste gure hizkuntza, nola ikusten den haien etxean beste hizkuntza bat ikastea edo beste hizkuntzak, ezta? Hizkuntza horren gaineko gogoeta, hizkuntzen gaineko gogoeta egin daiteke lan bat, testu genero baten lanketa edo proposatzen dugunean, edo proiektu horren barruan gogoeta hori egin dezakegu sekuentzia bati lotuta, hizkuntza lantzeko sekuentzia bati lotuta. Hizkuntza askoaz gain beste ezagutza batzuk eskuratzeko baliagarria da.
Ze pentsatzen dugu, bueno, hizkuntza landu behar dugunez, ba, nolako testuak, literariok izan behar dira? Ez ala behar ez. Ez? Natur zientzitako testu bat erabil daiteke hizkuntza lantzeko. Bai? Ero erlijiokoa, ez dakit zerbait esatearen, eh? Beste muturrera joatearen. Ero zerbaitik ez matematikako testu txikitxo bat, azalpen bat, formulazio bat. Denek dakite irakurtzen, ondo irakurtzen formula matematiko bat, ero ahoz azaltzen matematikako ariketa bat, adibidez? Bueno, egin daitezke ariketa hoiekin. Eta ari gara bide batez, beste eduki batzuk lantzen, beste eduki batzuetan beharko dituzten trebetasunak lantzen ari gara. Eta bidea errazten, gero ikas dezaten. Orduan, hor baditugu aukerak, ezta? Eta identifikatu egin behar dira testu hoiek zeintzuk diren interesgarriak lantzeko eta horien gainean proposatu daitezke lanketa ezberdinak. Ikasleen premietara egokitzeko aukera. Ba, ikasle guztiek ez dituzte premia berdinak, maila berdina, orduan ba sekuentziak ematen du egokitzapen hori egiteko aukera. Lana da. Hori aitortu behar dugu hori egitea lana dela, ez da, hori ezin daukatu. Baina aukera hori egon badago. Egiten dena eta eskuratzen diren lorpenak neurtzeko aukera. Sekuentzia didaktikoak ematen diguna da aukera nahiko modu objektiboan neurtzeko hasierako ezagutzak eta amaieran eskuratu direnak. Eta modu horretan ba, neurtzeko zein den garapena, zein den hizkuntzetan egiten den bilakaera eta aurrerapena. Eta bueno, gure ikuspegitik da oso baliagarria, baina ez dena bere horretan ezaiona etekin guztia ateratzen eskolan, ez da? Naiz eta sekuentzia didaktiko hitza erabiltzen den, Orduan hor badaude apur bat arrisku batzuk saihestu beharrekoak, eta da ba terminologiaz jabetzen garela batzuetan, baina zentzua pixka bat geratzen dela albora, ez da? Orduan hori ba kontuz ibili behar da horrekin eta orduan ba horretan behar dugu ba prestakuntza, etengabeko prestakuntza bat eta prestakuntza egokiak horiek horrela bere zentzu guztiarekin egin ahal izateko. Eskolan egiten dena eta egin izan dena ondo ezagutu gabe urrats berriak ematea, hori da saihestu behar den beste arrisku bat. Batzuetan egiten dira proposamen berriak eta baina ezagutu gabe ondo zer den egiten dena, zer dan ondo funtzionatzen duena, zer ez duen funtzionatzen. Orduan, ba, edozein gauza egin aurretik, edozein gauza zabaldu aurretik, generalizatu aurretik, uste dugu, komeniagarria dela, ondo ezagutzea dagoena, egin dena, eta gainera, egiten diren gauza berriak, frogatzea eta frogatuta eta ondorioak aztertuta eramatea. Osea, hartarako beharrezkoa da jakina asko ikertzea, probak egitea, ikastetxe jakin batzuetan probak egin, ikustea, gauza funtzionatzen duten, nola funtzionatzen duten, ondoriak atera, eta ondoren zabaltzea. Behar dugu kontuan izan, ba hori, konplexutasuna gure eredua, azkenean, hasieran esan duen bezala, oso eredu konplexua dela, oso berezia dela, ez dela edozein lekutan horrelako eredu elebidun bat aurkitzen, naiz eta gaur egun mundu guztiak esaten du hezkuntza elebiduna egiten duela. Ez da ero lan hitza. Baina, bueno, batez ere, hortizear elebiduna, ez da? Edo, bueno, elean hitza. Baina gurea berezia da. Berezia da eta, bueno, berezitasun hori beti kontuan hartu behar dugu. Finkatu egin behar dira, zeintzuk izango diren eskolaren oinarriak, eta behar duguna da ingenieritza didaktiko bat edo garatu. Zergaitik ingenieritza didaktikoa, ba, pixka bat hitz potoloa edo ponposoa ematen du, ez da? Baina bueno, azken batean nahi badugu lehen esan dugun hori guztia artikulatu eta artikulatzeko aukera badago, orduan lan berezia egin behar da. Lan berezia.
Eta horretarako, ba, lotu egin behar dira eta egituratu egin behar dira gauzak oso ondo. Eta karo, horretarako, zer gertatzen da, ba, ezin dugula dena eskola barrutik egin, batzuetan, ezin direla gauzak improvisatu, jakin egin behar dira, prestakuntza izan behar da, sekuentzia egokiak diseinatzeko, eta ba, ezinbestean ba, ikertu egin behar dugu, ez da? Ikertu egin behar dugu, eta balen, aipatu ditudan, ba, testu generoa, komunikazioera guzti horiek, pentsatzen dugu batzuetan erderak bakarrik dituela, ez da? Bide horiek, komunikatzeko bide horiek, eta horregaitik erdaran daudela aukera gehiago. Ba, egia da, errazagoa egiten zaigu, ba, eskurago ditugulako, baina euskarak ere baditu baliabide asko, eustiatu daitezkenak, eskolan. Ikertu behar dugu baita ba, lekuan lekuko diagnostiko zehatzak egiteko eta horren araberako irakaskuntza antolatzeko. Ikastetxetan zer funtzionatzen duen eta zer ez ba, egoera berriak ditugunean ba, bide berriak proposatzen dira eta zer dan ona, zer dan joera txarra, zein den joera ona, zer den eredugarria, hori ba, ezagutu beharra dugu. Ezagutu beharra dugu, ba, eta lortu behar ditugu hartarako baliabideak eta behar ditugu, ez da? Importantea da, ba, esperientzia pilotoak egitea hartarako. Ba, ikastetxe ezberdinetan, testu inguru soziolinguistikoa oso anitza da, leku batetik bestera ezberdinak oso handia dira, eskolen arteko ezberdintasunak handiak dira, denak ez dira berdinak, orduan, ba, bueno, importantea da, ba, eskola mota ezberdinekin eta ba, nolako froga pilotoak egin, gauzak hor egin, ikusi nola funtzionatzen duten, identifikatu funtzionatzen duten horiek, eta horiek gero ba, zabaltzen joan. Ezin dana egin, dana batera goitxi bera, ez da? Importantea da, egiten dena, egin ahala neurtu alizatea. Eta, bueno, garbi dagoena da, mugak eta aipatzen ziren, hor galderetan, kezka handia zegoen, zintzu diren eskola horien mugak, eta zintzu diren erronkak, eta bueno, ba, eskolaren muga baino da norberaren mugak, ez da, batzuetan. Ez nahi dut, eskola eginkizun bat, eta egiten duena sarritan oso ondo egiten du, eta beste batzuetan, ba, bueno, ikusten dugu, ba, laguntza behar duela, gauzak hobeto egiteko, baina asko egiten du, eta asko egin dezake, eta ikusi dugu egin duena. Eta mugak batez ere, ba, hori da, norberanak, ba, irakasleek ezin dutela euro bakarrik horrelako ikerketak egin, adibidez. Ero sekuentzia didatikoak prestatu behar badituzte, magian ez dute nahikoa denpora horiek egin, gelaera eraman, testatu, aztertu, eta hori guztia egiteko. Eta gu ikertzaile moduan ere ez dugu denporarik eskolara joateko eta beti prestakuntza ematen ibiltzeko eta horren jarraipen zehatza emateko eman dezakegu prestakuntza neurri batean, baina gero jarraipen zehatza egiteko ba, guk ere gure zeregina dugu eta eskolako irakasleen zeregina dute eta gure benetako mugak batzuetan horiek izaten dira. Behar dugula ikerketa gehiago egin, behar dugula proba gehiago egin, behar dugula hobeto ezagutu eskolan egiten dena egin daitekeena eta batzuetan ba horiek izaten dira gure benetako mugak, ez? Eta ba bueno, nik beti esaten dut hor beharko genukela harreman handiagoa eskola eta unibertsitatearen artean. Hori nola lortu, hori da guretzat pizka bat zaila erantzuten. Eta bueno, ba onaino gure planteamendua ero zein izan den eta galdera horietatik abiatuta eta bueno ba galdera gehiago nahi baduzu ero ze galdera zehatzak ere utzi ditugu hor albora baina bueno ba nahi baduzu zaila gaitezke erantzuten horiek ere. Bueno.